aita amar urte, orain dela amar urte irzen, eta beste auzokide bat ere bai zen, eta orain dela zazpi urte hasi ginen mugimendu honekin, gure asmoa zen oroitarri bat jartzea, monolito bat jartzea, ba, langileen omenez. Langileak ez dira inoiz rekonozituak izaten, enpresarioak bai, beti daukate haien ganantzeak, haien rekonozimendura eta langileek aldiz ez. Orduan ba, nahi genuen monolito hori jarri, oroitarri hori jarri, ba, modu batez begibistan jartzeko langile horien alegina eta zoritzarra. Eta orain dela zazpi urte saiatu ginen jartzen, eta udaletzean, orduko udaletzeak ez zigun ezer erantzun, hor gelditu ginen ezer jakin gabe, gure kabuz jarri genuen bat, baina bere alekendu ziguten. Eta orain, ba, udalaren, kanbioaren udalaren aprobetsatuz edo profitatuz, saiatu gara berriro. Eta ematen du orain, pues, hori, sindikatu guztiek lagundu egin digute, bildu ditugu 1600-1700 sinadura inguru eta aurkeztu dugu talde guztietan eta alkateari ere bai, eta ematen du oraingoan bai, pues lagundu egingo digutela eta horien esperoan gaude. Aotxa.ui